Bai, egia esan euskera gaur egun gure bestu dizuen asko hitz egiten da, ez? Gure parte da, oin gaur egun koinziditu dugun jokalari asko hemengoak gera eta gehienak gainera euskeraz badakigu, da 180 mintzat gure artean euskaraz hitz egiten dugu, ez? Egia da, momentu askotan kanpotarrak egoten dian ere saia izaten dela, errespetu falta izatealako, eta beraiek ere pixkanaka pausuak ematen ari dira eta ikasten ari dira, ez? Eta gero kanpo fulian ere ondo etortzen da gure artean hitz egiteko eta aurkarixea enteratzeko, ez? Nik uste gaur egun mintzat realian euskara parte importante dela. Bai, partiduetan bai, baina ez da arerioak ez ulertzeko, ez? Guk erabiltze euskari jokalari askok eta askok egunero euskaraz itxeuleko eta utxuri dugu alkarraz euskaraz itxen eta ez da ibiltzen euskari ez da arma modun, ez? Gero egixe da, kanpoko jentik aurkarixek ez da bela ulertzen eta balitxo eskule, ez? Gauza batzuk esateko eurek entendidu bari, baina ez da ibiltzen eurek ez da izan ulertu ibiltze hau egunero ibiltze eureko. Ez dakit, orain jala urte asko izan ziren, baina ondo, ez dakit, azkenien entrenadoriak danetarik zazen eta taldekidea behai, gehienak euskaraz basegixen, baina beste batzuk ez, eta lehen komentagun moduen, entrenatzaile batzuk euskaraz hitz egiten zotzuen, eta beste batzuk gazteleraz eurak ezakixelako edo taldekideek batzuk ezakixelako, ez? Baina, ondo, normaltasunez eta realetik behai, zentzu horretan, argi dau, euskaria bultzatzen dela, ez? Bai, ez, giz izan gaztez hartu nitxan, eta, arte geix emate euskara zeinate berroa bestu asiun, bai jugadorikin, bai zeure taldekidikin, eta entra horikin begai ez, gaztetaz, baki egon morun, askoreke alako talditan geixenak erderaz etxen da bena, hemen geix emate euskaraz etxean, asko, eta giz izan horreke alako gaztezatu zela asko laguntzetzu taldekidik, hori hasierako nerviosismu kentzi eta dagiz esan oso posik ez, aparte balako gaztetaz ondiokan ondoztak izulako orderaz eta gehienak euskeraz etxi asko laguntzetzu. Bai, nik uste, gaur egun zaletu asko baki delako euskalduna gehala eta alde horretatik zaletu asko guri euskaraz etortzen asko hitzaiten eta guk hala erantzuten jago ez. Nik uste nire hitzak beti zaletuekin hasieran euskaraz izatea dela eta ikuste duenean ez da gehiela euskaraz erderaz egitzeula, baina bai egia esan zugita gertuatzean zaletuk eta bai gazte jende asko euskalduna izatea dela honean etortzeanak eta nik uste erraran inguruko zaletun giroa nahiko euskalduna dela eta hala izaten jarraitu dezala. Bai, egia da ez, azkenean baldagelan asko ite dugu euskaraz ez, da zuk esan dezun bezala aberastasuna ondia dakau, adibidez Anso, Eñaut, Inigo, bizkaitarrez itegu egia esan batzutan kosta iteza eta hori ulertzia askarritza iteguenean, baina gero ere bai Xabi o Donostialdeko jendiak bestera batean nik uste garrantzitsua da euskaraz itea eta gaina bakoitzak bere eran iteu eta nik uste taldeantzat aberasgarria dela ez, jendiak euskaraz itea eta euskaraz itea ekipoan barruan. Bai, ez, atzanine ondarrutar jende gitxirek ulertzen dau, kostatxegako ez. Normalara bai, euskara zerraralako eta oso gitxi entzune ez. Baina, gitxike baruz ikasten Europe eta bai, gatxera ulertzeko, baina ez zatzuten marun gitxike entzuten baruz Europe hobeto ulertzen eta gauzak, hoxe ez, ulertzen.